UEMak 20. urteurrena betetzeakin batera hausnarketa prozesua jarri zeban abian, eta, pixka bertatik hildo berrixak garatu erabaki ziren. Hildo berrixak izan zen alde batetik zerbitzuak mantenduten indartzea eta beste aldetik udalerri euskaldunek deuken funtzioa garrantzia azpimarratzea. Herritxarrei ere erakustia, arnazgun honen deuken garrantzia eta bera eiekin aldaben lana edo. Hau da, herritxarrei pixka zabaltzeko komunikazioa indartu beharra ikusi ginoan, eta horretara dator pixka herritxarrei berri emateko gure webgune berri hau. Webgune honek bi atal garrantzitsu edukiko ditu eta bat izango da zerbitzua, ze zerbitzu ematen ditugun, da besteai garrantzi berezia eman jauna, gure egunerokotasunan berri emateko notizia, baina baita udalerri euskaldun honetan hitzen dien eguneroko euskeriakin lotutako notiziak ematea, arnazgunien inguruko notiziak edukitzeko.